Gaur hemen elkartu gara Trenasa konpainiaren lantegian, estatu israeldarrarekin eta haren apartheid proiektu zapaltzaile sionistarekin duen konplizitate ekonomiko aktiboa salatzeko. No es una guerra, es un genocidio! Trenasa CAF konpainia taldearen parte da eta jakina denez CAFek 2019 urtean CAF enpresa euskaldunak 2019 urtean Jerusalengo lur okupatuetan tranbia bat osatzeko proiektua hartu zuen Safir Azpiegitura konpainia israeldarrarekin batera. Proiektu honek kolonizazio ilegala zilegiztatzearen eta palestinar lurren okupazioaren betikotzea helburu izateaz gain, gaur egun Palestinan bizitzen ari diren eta Israelek aurrera eramaten ari duen genozidioa aktiboki ekonomikoki elikatzen ari da. Beraz, exigitzen diogu Palestinarekin elkartasuna ekimenetik CAF Trenasari proiektu hau bat-batean mozteko, haien trena palestinar lurretatik ateratzeko, bai eta sionismoarekin konplize diren konpainia oro eta hauen sostengu diren gobernu konplizeek ere Israelekin dituzten harreman guztiak momentuan mozteko exigitzen diogu. Eta horregatik dei egiten dugu urrengo larun batean, urtarriak 27an, Ordizian manifestazio nazionalean bat egiteko.